Aurten, ez da Andramari eta San Roke jairik izan Gernika Lumon. Hala ere, Andramari egun bezperako mesea eta salbea bai izan direla ohiturak mantenduz. Andramari elizan, Gernika Lumon. Besteak beste, Jose Mari Gorroño, Gernika Lumoko alkatea eta Udal Korporazioko zenbait kide ikusiko ditugu, ostean, mesako irudiak eta salbe berezia.
sveglia